Kaixo ikasleok. Gaur ikusiko ditugu puntuak eta bere koordenatuak planoan. Demagun diktugula horrelako adierazpen batzuk. Hauei deitzen zaie puntuak. Zergatik dira puntuak? Daukatelako iskia maiuskulas adierazita, kasu honetan A, puntua, eta gero dituzte bi zenbaki parentesien artean sartuta. Zenbaki bakoitzari deitzen zaio koordenatua. Ezkerreko koordenatua izango da isa iskiari dagokiona eta eskuineko koordenatua I iskiari dagokiona. Adibidez, A puntua baldin bada 0,4, horrek esan nahi du kokatzerakoan plano kartesiarrean lehenengo zenbakia esan nahi du mugimendua egingo degula eskubira edo ezkerrera. Kasu honetan 0 denez ez dugu mugimendurik egiten eskubira edo ezkerrera. 4 honek bigarren osagaia da koordenatuak esan nahi du gora egingo ditugula 4 unitate. Beraz, A puntua izango da 0,4, 0,4 kasu honetan. Hemen izango dugu A puntua. B puntua da 5 minus 2. Horrek esan nahi du egin behar degula eskubira 5teko desplazamendua eta minus 2 bera. 2 bera. Beraz, B puntua egongo da hementxe. Bere koordenatuak dira 5 minus 2. B puntua izango da hemen. C puntua da 5, 0. Beraz, eskubira egiten ditugu 5 pauso eta bera edo gora ez dugu ezera egiten. Beraz, hemen daukagu C puntua. 5, 0. D puntua koordenatuak dira minus 3, minus 5. Beraz, egiten dugu minus 3 denez lehenengoa, ezkerrera 3 pauso. Eta ondoren egiten dugu 5 bera. Beraz, D puntua ikusten zut dela minus 3, minus 5. Minus 3, minus 5. Elkargunea da hemen. E puntua minus 7. Beraz, ezkerrera egiten dugu unitate bat, eta goraka positiboa denez 7 unitate. Kasu honetan goraka vertikal honetan hemen. Elkargunea minus 7 hemen egongo da. Hori da E puntua. Eta bukatzeko F puntua 0,0 koordenatuak. Ez dugu mugimendurik egiten ez ezkerrera ez eskubira, ez gora ez bera. Beraz, hemen izango dugu F puntua. Beraz, ikusten dezutenez, hauek dira puntuak. Plano kartesiarrean. Ardatz honi deitzen zaio koordenatu ardatza. I koordenatu ardatza. Eta ardatz horizontalari deitzen zaio isa koordenatu ardatza. Bestalde, bi puntuk lotzen baditugu, bi puntu lortuko dugu zuzenki bat. Eta zuzenkia osatuta dago amaierako puntu bat eta hasierako puntu batez. Eta adierazten da ikusten dezutenez, adibidez A puntua eta D puntua lotzen duen zuzenkia, AD eta goian marratxo bat. D eta C puntuak adibidez lotzen duen zuzenkia, ikusten zute, DC eta goian marratxoa. Eta A eta C puntuak lotzen duen zuzenkia, AC goian marratxoa. Osatzen dute triangelu bat, adibidez. Bale, hau da puntuak eta bere koordenatuak horri buruz jakin behar dezutena.